gaztelekura hurbildu gara, hain zuzen ere, Irunen ateak ireki berri dituen espazio berria da, batez ere nerabei zuzenduta dagoena, eta gaurkoan Irunen zabaldutako espazio berria hau ezagutzeko, Lierni Soaje, Selene Marcos eta Aratz Irigarai dauzkagu kamera aurrean. Beraz, hirukote, lehenik eta behin elkarrizketarekin hasteko kontaidazu ez. Zergatik erabaki da Irunen bigarren gazteleku hau irekitzea. Nik ustetzea, zonalde honetan nerabe pila dago, etxe pila, institutua hor bertan deu, eta ez dago espaziorik behientzat, ez dago topagunerik, elkargunerik. Martin Dozenerarekin bastante eta nahiko banandua gaude, beraz ideia da, bilen artean nerabeak leku bat izatea, Horixe da, aurretikan gogoratu dezakegu Irunek bazuela beste gazteleku bat, Martin Dozenea gaztelekua, ez hor Irun erdialde aldera edo goiko parte horretan kokatua, eta orain bigarren gazteleku honekin espazio edo gune honi zerbitzu hori eskaini nahi zaio, ez da? Hori da, ideia da bilen artean osatzea. Primera. Eta kontaidazu, inaugurazio ekitaldi hori abenduaren 30ean egin zen, okerrez banago, urte amaierarekin, nola joan zen edo zer egin zen bertan? Talde bat etorri izan hona jotzea, kontzertutik baten genuen. Etorri izan ere grafitero bat hemen bertan, gazteekin, erabekin, grafitik egitea. Eta gero hemen barruan luntxiki bat jarri genuen ere. Nahiko ondo, etorri zian gazteak. Ondo, imaginatzen dut gaztelekua eta espazio berri hau ezagutarazteko lan hori ez duela erresa izan beharrez? Hori da, espero dugu orain gaina ikasturtea berriro hasi dela eta institutuak ateak ireki dituela ezagutaraztea ere. Primera, eta kontaidazu, zeintzuk osatzen duzue Artiako gazteleku honen lantaldea? Guiruak. Prentzipio gade guiruak nera gu ezitzaia gera, nerabekin arreta guk egiten dugu eta geratzetik udala dago ere. Primera. Eta ez dakit ze adinetako pertsonentzako zuzenduta dagoen zerbitzu hau edo zeinentzako dagoen prestatuta bereziki? 12 eta 17 urte bitarteko nerabentzako. Primera. Eta kontaidazu, adin horietako gazteak onera etortzeko gonbidapena dute, ze ordutegirekin eta ze egunetan egiten duzuela? Astean zehar, asteartetik ostegunea 5etan irikitzen dugu eta 8 arte gauden. Eta gero ostiral eta larun batetan 5etan irikitzen dugu ere eta 9 arte egiten da. Hori da ordutegi orokorra. Baina gero egutegi berezitan, adibidez aste santuan edo udara partean edola egingo dira ekintza berezi batzuk, igual beste ordutegi batean, eta egin daitezke ere urtean zehar ere irteera ezberdinak egun osokoak, edo gaua pasatzera jutean norabiteare bai, egin daitezke ekintza ezberdinak. Eta gaztelekuko zerbitzua ezagutzen ez dutenentzat, ez dakit zerbitzu hau erabili izateko izen ematerik egin behar den, baimen berezirik behar den gurasoen aldetik, edo... Orokorrean ez. Egin behar dira bakarrik irteeratarako eta tailer berezitarako izen emateako bai. Baina bestela orokorrean, egunerokotasunean hemen egiten ditugun tailerretan eta etorri daitezke, nahi dutenean, espazio erabili eta libre ere jolastu daitezke eta egin ditazkete beraien eskulanak, beraien tailerrak, nahi duten nahi nezakete pixka bai. Eta kontaidazu, zeintzuk dira espazio berri honetak, espazio berri hau osatzen duten espazioak edo nola banatu duzue areto berria? Oraindik ez dago guztiz itxita zonaldea. Printzipioz jarri dugu, hemen daukagu topagune moduko bat, gero daukagu bideojokoen tokia, tailergela bat, hori bai tailergela izango da tailergela, hori da ziur dagoen gauza bakarra, eta sukaldea. Eta sukaldea. Falta da pixka bat osatzea, baina behin osatuta dagoela horre gongo da sukaldeko txokoa. Eta gero ziurrenik atzekaldean jarriko dugu bai pinpona, bai mai jolasak eta holako, eta futbolina eta joko rekreatiboak. Eta hemen izango da pixka mai jolasak, gauza lasaiagoak egiteko gunea. Eta toki gutxiago behar da gunean pixkat pinponean, futbolinean eta egiteko azkenean beti behar da espazio pixka gehiago. Noski, eta aipatu dugun moduan Irunen 2 gazteleku zarete hila da. Ez dakit nola funtzionatuko duzuen elkarren artean, hau da jarduera osagarriak
eskiniko dituzuen, edo jarduera berdinak egingo aldiren bi espazioetan, edo? Bueno, programak desberdinak izango dira. Printzipioz, Martin Dozenean dago programazio bat, hilabetekoa, hemen egongo da beste bat, orduan aukera edukiko dute batera edo bestera joateko, eta gero seguruenik egingo ditugu ekintza desberdinak elkarlanean. Eta konta idazue, hilabeteko programazioaz gain, izango dituzue maiztasun zehatz batekin errepikatuko diren ekintza finkoak? Printzipioz ez dugu planteatu, baina denen gaztei ere jarri dugu zerren ezakitiko zezuntza iradokizun kaja bat, galetzeko behiegi ez zer gustatuko litzaieken egitea. Zer espero dute hemen daudenean? Seguntaz zer, igual ikusten dugu beharra dagoela, beharra baldin badugu dugu benoski. Hori galdetu behar nahi zuen ere, gazteen proposamen edo ideietara zabalduta zaudetela, ez? Aldebiko komunikazio hori mantentzen dela gazteleku barnean. Hortarako egingo ditugu asanblada modukoak, astean behin, bi astetik behin, elkartuko gera denak hemen, eta ekintza desberdinen bidez eta tailer desberdinen bidez jasoko ditugu beraien iritziak eta beraien iradokizunak, eta egingo da pixka bat brainstorming horietako bat. Eta orain arte honera hurbildu diren gazteen artean, nolako harrera ikusi duzu, pozik daude gazteleku berri honen irekierarekin, zein da pixka bat haien iritzia? Hombre, hasieran oso nerabe gutxi etorri dira. Eta etorri dianak beti berdinak izan dira, hori egia da, etorri dianak errepikatu dute eta oso gustora egon dira, baina daude etortzen dian bakoitzean, ja gure izenak izkite, gurekin ja konfiantzan, 3 egunetan ja konfiantza hartu dute, eta dirudi oso gustora etortzen diala. Nahi duguna hori sortu hemen inguruko nerabe askorekin, eta etortzea honean nahi dutenean eta gurekin konfiantzaz nahi dituzten tailerrak eta nahi dituzten ekintzak egitea gurekin batea. Horixe da, imaginatzen dut ez duela erreza izan behar ez, gazten konfiantza irabaztea eta haiekin harreman hurbil hori sortzea, haiek ere hori eskertuko dute, ez da? Hori da. Hombre, gore goendikan gaztea gea, orduan bitxate ulertzen ditugu eta bakigu nola pentsatzen duten gaur egungo gazteek, nola jotzen duten, eta pixka nola bideratu ere beraiekiko harremana. Eta esan dezakegu, ekintza gehienak edo ia guztiak doakoak izaten direla normalean, ez? Salbuespen batzuk. Bai, hori da, salbuespen bakarra irteerak dira. Irteerak edo goza puntualak. Primeran, eta kontaiazue, ja da elkarrizketarekin amatzeko, pixka bat nola begiratzen duzuen etorkizunera, hau da, nola ikusi nahiko zenuketen Artiako gaztelekua hemendik hilabete batzutara, edo zeintzuk diren zuen planak. Hombre, guretzat egia esan, hau badakigu froga bat dela, hasiera hau, orduan nahi dugu pixka bat epe erdira, epe luzera oraindik ez zingo dugu jakin, baina bueno, epe erdira behintzat nahi dugu erakarri beraien arreta eta hau egotea beraien esku. Osea, beraiek etortzea, ikustea guk beraiek antolatzen dituztela gauzak, pixka bat beraien autonomia hori ere handitzea ez, eta hemen izatea hau beraien etxea bezala. Hoi da lotu nahi duguna. Esandako guztiarekin gelditzen gara, mila esker zuen hitzengatik. Eskerrik asko.